Oldor, oldartua atarian agertu zaidanean, erraturik, zabiriturik, sakur galduan zean, oldartzaileen gezia beldurgarri atzean, aterpea eman dio zeme dudalakoan. <coughs> Joanak mutila iratzarri iratsarri nahi zuen. Poetak ezet esan zion. Zertarako Gaua zuharddia eta hotza izanen zen, utz ezazu mutilalotan, bere kometa bere ametzean kontempla desan, eta begian mindurik izkiatzen jarraitu zuen kandela makal eta mugikorraren argitan. Ez zituen berakitza bilatzen eta aztertzen, hitzek aurkitzen eta harakatzen zuten bera, antzarra lumati paper zurie egirirako erioan. Hemen dibos mendetara helduko den jendaila susmatzen dut, guri buruz mintzatuko zaizula. Ezaera mantzoz eta goibel zamar mazaila, gogoratu ezin eta ametzetaz bezala. Uztekabean, dirdira harri garriba bat zartu leiotik, lehiotik. Poetak bere begi berdea zuar zabaldu zituen. Aigu joana, zo egiozu kometari. Eta ana gertu zan kometa, zuzko karroza legez, gau ilun eta hotza argitzen, munduaren betileak erretzen. Joana mutilaz natzera makurtu zenerako poetak ezetz esan zion. Ez egizuz natu mutila, losakonean dago, eta dagoeneko kometa desagertu da gainera. Kometak mundura seinaleak sekartzala esan zuen joanak. Zeren seinaleak, esan zuen poetak. Ez dago seinalerik, ez zerk, ez du beste zer adierazten. Gure baserritarre diotenaren kontra, zorigo gorrez, ketik ez da zua ezagutzen. Kea ez da kearen seinalea besterik.